Euskadin alokairuaren bataz besteko prezioa 1.068 eurokoa da. Horrek esan nahi du euskal gizarteak soldataren 160% bideratu behar duela etxe bizitzarako. Naturgiko presidente exekutiboa Francisco Reinesek berriz, egunean 13.500 euro baino gehiago irabazten ditu gure etxeetatik ateratzen diren fakturekin. Oligopolio elektrikoko handikiek beren zorroak betetzen dituzte argia pizten dugun bakoitzea. Ordain dezatela.